Antzolaraino etorri gara izan be Landatxope erretiratuen elkartekoek Torresoranean dakoin lokalian bisita berezi bat jaso daue. Bisita berezisa eta gaur egun ja aurkezpen gutxi bihar dauena Toti Martínez de Lezea. Marikontxi Laskurain, hementxe gaur Toti Landatxopekuen lokalian eta interesa piztu dau, Bai, holakon bat pentsatzen eban, bai. Ez da lehengo bezala igual, porque oin gazte jendiak igual ez ja horren ez deleitzen, baina edadetu endako pentsatzen jate interesantia dela eta horretxik etorriko zala jendia. Bai, oso entretenidu esaten da, porque berak oso jakintxua da gai askotan, eta bueno, berak iten da oso errez jarraitzea hitz egiten ari dan bere galdera guztiak eta zera eta gustora egoten da, bai. Eta zuk etxetik liburuekin etorri zara, bere liburuekin, ez da? Bai, baneukan gogua eta beste noiz ere etorri da izan da Antzolan txarla ematea, baina bueno, gaur libre neukala etorri naiz. Bera entzuten oso ondo, oso gustora egon naiz, oso gustora. Jatorra pentsau jat, pixkat izketan gogorra, pentsau jat, baina ondo, ni gustora egon naiz. Motxain jat, eta gustora egon naiz. Normalia motzak egiten malema olakoak, seinale hona izaten dira. Seinale hona, bai gustora botezan seinalia da. Carmele, zeu bemen, Toti entzuten gaur, entzuten eta irakurten baita. Zenbagarren liburua doia zuia Totina? 12. alaitzen diarduz beria. 12. 12. bai. Lehixetxo tanak hileran, eta neneban behorri entzutia. Eta gaur ja entzun jat, eta peni edokat ez dut ekarri. Bestela berak firmatzeko, ez da? Bai, ez dut ekarri. Toti Martínez de Lezea, kaixo? Kaixo? Bueno, utzi dituzu, antzularrak utzi dituzu, aho zabalik, gustura egon dira entzuten, zeu ere gustora, eurekin. Oso berritzua naiz. Bueno, baina gauza bat berritxua izate eta beste gauza bat da gauzak ondo kontatzea eta interesarekin, ez da? Gustatzen zait historia kontatzea, asko gustatzen zait. Kontalaria naiz. Kontalaria. Izan idatziz, izan nahoz, ez da? Idatzia da beste modu bat, kontatzeko historioak. Atxinako bezala. Nire pena beti bezala da, eski euskera guztia ezin dut. Zeren dut problemak, arazoak aditzekin. Dios! Iskidatez, nuke, eskiotez, izaiz, duke, ja! Eta hori da problema bat, baina, normalki bai. Baina, nik hitz egiten dut gaztelaniaz, baina nire bihotza da eskalduna, nire sentimenduak eskaldunak dira, nire bizimodua eskalduna da, bai. Eta hori da errealidadea gure herrian, da euskara, gaztelania eta frantsesa. Hori da historikokoa arrazoiagatik. Eta, bueno, hori da. Gauza garrantzitsua da, bota. Zuk debagoginarekin, aduzu harremana zeure lanean ere, izan ere Otalora, oinatin dago kokatuta. Adibidez, eta... Bretxa Bergararrekin egin zenuen. Bai, eta Señor de la Guerra, arrasaten pasatzen den historia. Zer duzu, baduzu estimu berezia diozu baiara honi edo? Noski. Debagoiena, Debabekoa, Goierri, bada Gipuzkoa profunda. Eta hainbeste historioak euskera bizia dau, eta lehendak, historioak bizia daude. Eta orduan bada leku aproposa. Historioak bilatzeko, ez da? Historioak bilatzeko eta kontatzeko, noski. Toti, egia da, zu hori ez, historikoan murgiltzen zara, kondairetan baita, mitoetan, Bueno, depende. Zergatik zer? Zerk erakartzen zaitu hortik guztitik? Depende zer kontatzen nahi dudan. Adibidez, batzutan zenatokia dira momentu garrantzitsua. Adibidez, karlista gerrak, edo, ez dakit, inbasioak, eta badira eszenatokiak nire historia kontatzeko.
Eta gero bestela gure mitologia, gure leyendak, gure oroimenak, jendeak kontatu zituzten, nago, ahoz aho. Eta orain ja ez dugu kontatzen. Badau telebista, mobila, iPad eta gauzak. Eta orduan hori geratu da, detransmisioa geratu da. Eta orduan modu desberdina, baina da idazti. Eta idaztea kontatu historiak gure arbasoen kontatzen zituela. Eta historio horiek, zenbat esaten dute gutaz, guri buruz? Bueno, pues, sinismenak. Sinismenak. Zertaz edo zer pentsatzen edo sinismen zituzten gure arbasoek. Ez dakigu, haiek ez zuten idatzi. Ez daukagu paperezko dokumentazioa. Orduan, nola geratu da, edo nola agertu da, edo nola etorri da haien sinismeak, ohiturak, oroimenak guri. Hotza, kontalariak, kontatzen zuten zuen aldean, kontatzen zuten gauean. Eta gero, elektrizidadea agertu zen, eta irratia. Orduan, jendeak, ez kontatu zuten gehiago. Eta orduan, bueno, eskerrak, Don Jose Miguel de Barandiaran, Resurrección María de Azkue, Txatrustegi, haiek, herri-zerri, baserri, joan zuten eta jaso zuten guztia, ez? Jaso zuten historioak, oroimenak, eta bar. Eta horrela zegu, badakigu, bestela ez genituzke jakingo. Eta, bueno, zer egiten ari gara gu, momentu hontan, berdin, kontatzen ari gara. Ze moduz? Pues depende, nik idazten, eta, bueno, kontatzen. Baina besteak pelikularen bidez, edo telebistako programaren bidez, edo beste moduen bidez egiten ari gara, baina gaiza garrantzitsuena da ez galdu. Ez galdu gure aintzineko sinismenak eta bildurrak eta itxaropenak ez galdu. Hori da. Gure identitatearen parte dira horiek. Claro, nola, eta bestela zer da gure identidadea. Euskara, bai, baina euskara badakizu desagertu, agertzen, da problema bat. Baina hori ez da bakarrik gure altxorra da gure herria. Eta gure historia eta kultura, hori da gure altxorra. Eta hizkuntza, noski. Baina gure altxorra, benetazko altxorra da, zer pentsatzen, zer sinisten zuten gure arbasoak. Hori da garrantzitsuena niretzako. Toti, urteekin modak aldatu egiten dira, idazle batzuk goian egoten dira gero behean, zu baina, zoaz urte pila bat, irakurrenen artean, eta Durangoko azokako ilara ikusi besterik ez dago, hor toparen topean jarraitzen duzula ikusteko. Zergatik, zein da zure sekretua? Sekretua da, liburua, urtero liburuak idazten, urtero. Osea, da nire ofizioa, ez dakit nola esaten da, nire lana, da hori. Orduan ez da, entzun nuen, zakit, orain dela, bi aste, idazle bat esaten zuela, ez da posible liburu bat urtero irtetzea. Bai. Nola ez da posible, 8 ordu egunero. Eza, nola ez da posible. Posiblea da, depende, zenbat denbora eskaintzen diozun, ez da? Ni askarra naiz, eta kontatzen dut. Eta ordua asko egiten dut, ematen ditut. Eta Toti, aipatu dugu, ez da? Kondairak bai, historia bai, baina zure azkenengo liburua adibidez, 21. mendean kokatuta dago. A ber, ez da lehen aldiz, ni klasifikatuta nago novela historikoan, baina, bai, badauzkat, badakit, baina badauzkat bebai ipuinak umentzako, gaztentzako eleberriak,
saioak dauzkat ere bai, humorezko liburuak dauzkat ere bai, osea, a ber, eta oraingo istorioak ere bai badauzkat gehiago, 3. Hau da, 3. edo 4. Eta zergatik ba, errezagoa delako. Errezagoa delako. A ber, banoa, ez dakit... Atzera, pero ez dakit, 15 mendera, pues, dokumentazioa hartu behar dut, nola jantzi zuten, zer jaten zuten, nola bizi ziren, nola bizi zuten, nahiko lana handia da. Baina, aurtengo historioa, badaki nola jantzien dugu, zer jaten dugu, nola gara gure harremanak, nola dira gure harremanak, zer tramankuloak erabiltzen ditugu, hori badakit. Orduan, errezagoa da, ez dut dokumentazio hartu behar, gauz batzuk, baina oso errezagoa da, eta azkarragoa da. Eta, bueno, batzutan. Eta aurten banago, historio batekin, 14 mendeko historia batekin nago. Eta, bueno, a ber. Demora pasatzen bada eta ez dut jarraitzen, aurtengo beste bat. Gaur egun kokatutako beste bat, ez da, Toti? Manolo eta Zorione, venga, a ber, ordo azte. Toti, gaur hemen erretiratu jubilatu artean egon zara, zuk baina ez daukazu asmori momentu ze jubilatzeko, ala? Ez, zuk idazten jarraitzen duzu, hainbat proiektu dituzu, eta oidietako batzuk gainera debagoienarekin lotuta. Bai, egiten ari naiz, ez dakiten izena ez dakit, oza, ez dute ipini izena oraindik. Eta da euskal bideak, euskal rutak, bederatzi euskal bideak, dronekin. Hori telebistarako saio bat izango da orban. Bai, modernismo bai, dronekin. Eta orduan egiten ari dira rutak, eta nik idazti behar dut, a ber, zer pasatzen den hemen, baina ez historikoa, bada historiadorea. Nik leyendak, harremanak, mitoak eta bar, idatzi behar dut. Zer pentsatzen zuten, mendi arrela, edo errekan, edo koba zuloan, edo herria honetan, eta, bueno, eta idatzi dut, leyendak, esaerak, eta bar. Hori da nire lana, eta egiten ari gara bai. Egin ditut, iparraldeko, gero Donostiko eta Bermeoraino, gero orain nago, non dagoen, Deba, ez dakit. Hemen, ez da? Bai, Arrasaten, bai. Arrasate, Bergara, inguru hauetan ere idatziko duzu, ez da? Baina nahiko zaila da. Zeren, esaten dute, hor mendiotan, ziren gentiliak, zer egiten zuten gentiliak. Bueno, Arrasaten badaukagu, nola da, errementaria, nola da, Dragoia, erizugea eta... Dragoiaren kondaira... Erizugearen eta errementaria, hor Santa Barbara mendian. Hori piniko dut, baina beste batzuk, ez da erresa. Eta gero, hasi naz aurtengo eleberria, eta hori Deba eta Arrasaten pasatzen den historioa. 15 mendean, bazen banderizoen gerlak, eta... Lehen euskarazko literatura idatzia, Lehen euskaraz literatura eresiak, Mila Lasturko eresiak, eta Alos Dorrearen lesiak, eta Mondragoiko bataiaren eresiak, eta baziren bersoak, bersolarien bezala, osea, improvisatuta, baina euskeraz, eta baziren beti Andreak, amakumeak, eta badira gure lehen idazleak, euskaraz. Begira. Euskal Herrian lehen idazleak, literatura idazten zutenak, euskaraz, Andreak izan ziren. Así que... Bueno, hortxe geratuko da. Toti, ipatu duzu ez da? Hitz egingo dugu berriz. Hitz egingo dugu, noski baietz.
Eta Toti, bukatzeko, Toti ez dagoenean kuadernoetan, ez dagoenean ordenagailu aurrean idazten, ez dabilenean lan horretan, zertan topatuko dugu Toti gustura, denbora ondo pasatzen. Hori, Bai, bai, idazten. idazten. Eta ikasten. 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 A ber, moduak, formak ikasten. Eta idazten. Hori asko gustatzen zaiz. Beti gustatzen zaiz. Eta orai ja, benetan gehiago. A ber, igerlaria nintzen. Igerlaria? Bai, igerilaria hori da. Igerlaria nintzen. Nire familia guztia. Eta, bueno, oso onak. Oso onan. Oso ona zinen. Bueno, Ba. nahiko ona. Nahiko ona. Baina orain adibidez ez dut nahi, ez piztinara joan, nahi. Zer gehiago, kantatu. Asko kantatu dut, gitarra batekin eta guztiz. Baina ez dut ahotsarik orain bertan. Antzerki egin dut, bebai. Baina, zaharra naiz, eta min dut hemen, Zorbaldean, eta orduan, Dios! Joateko eta kontatzeko, eta karo, nire edadearekin, zaharra bezala, amama bezala, agertuko naiz. Orduan, zer geratzen da? Nire istorioak, nire imaginazioa, nire asmoak, eta ikasten eta idazten. Eta hori da. Zuk ederto pasatzen duzu Toti, eta gu zurekin ere bai. Mi esker. Toti Martínez de Lezea, eskerrik asko benetan. Mi esker benetan zuri.